Tarte hau Tolosa Motorrek aurkezten du Peugeot 5008 auto berriarekin. Euskal Herriko mendi duatloi zirkuituko bigarren proba larun batean jokatu zen Ibarran. Aurreko astean Beasainen jokatutako lehen probaren ondoren, Alain Santamaria zegoen zirkuituko lidertzan. Ibarran irteera puntuan bera zen favoritoetako bat. Ibarran zirkuituko proba puntuagarriarekin batera, proba herrikoia eta lehenengo aldiz aurten egin den bikotekako proba jokatu ziren. Juan Zubia antolakuntza taldeko kidea hemen daukagu, ongi etorri Juan. Eskerrik asko. Larun batean egintzen Ibarrako mendi duatloia eguraldia etzen lagun izan, hala ere giro paregabea bizi izan zen Ibarrako kaleetan, Ibarrako mendietan, nola joan zen eguna? Zuk esaten duzun bezala, egualdia egitzun gehiagi laguntzen, bagainekin ala izango zala, baina parte hartzailea behin ateratzen danean, ez dio egualdia gehiagi begiratzen, egia da, ere bidea nahiko lokaztua bukatu zula, baina jendeak gustu atera zan eta aldertatik ez dakauke jaia. Parte hartzeari dagokionean, 96 kirolarik parte hartu zuten larun bateko proba honetan, esan beharra dago 3 proba egin zirela. Alde batetik, lasterketa luze egin zen, Euskal Herriko mendi duatloien zirkuituko proba dena, lasterketa herrikoia edo motza bestetik, eta urtengo berrikuntza izan dena, misto edo bikoteka egiten dena. Bikotekako lasterketa hortan 12 bikotek parte hartu zuten. Bai, egia da, Ibarran motza egiten dugula badia urte batzuk, beste probak ez dute egiten, baina guk Ibarran egiten dugu, zatik azkenen jendeak eskatzen duena guk hori jartzen dugu, bai. Eskatu ziguten, eta urtero 20 bat inguru ateratzen dira, eta horrek ematen dira aukera beraiek ere bai ezagutzeko mendi duatloia, eta zergaitik ez aurrengo urten proba hundian ateratzeko. Bikotetakoa aurrenengo urtea da egiten dugula, hau ere bai jendeak eskatzen zuen, hemen aitzakia bazan batek etzekila bizikletan ibiltzen da, besteak korrika gaizki, eta bikoteka egitean bakoitzak egingo du bere espezialitaten, eta arrakasta dauka egia esan, 12 bikote aterazian Ibarran, eta baita aukera ematen du horrek neskak ere ateratzeko. Zergaitik, neskak bi kirolak uztartzen dituztenak ez dira horren beste, eta honek ematen dugu aukera bikote mistoetan atera eta gaina lan txukuna egiteko. Motzen 18 izan dugu eta 54 luzean denera 96 kirolari, beste tamaino pixka bat gutxiago, ia ez da zenbaki txarra. Ez da zenbaki txarra. Guk egia da goiti bera egin dugula azken urte hauetan, baina egia da ere guaz eginean orain dela 7 urte ez zegoela kompetentziarek ez gundula. Irailean ez zegoen beste kirolikan, urrian ziklokorsekoak hasten zian, gure zirkuitotikan jende bat alde egiten zuen, baina gaur egun 7 urtetan mendiko lasterketak eta triatloi bea ere bai, errepideko triatloia ere atzeratu egin dira asko eta kompetentzia handia da. Ia 100 lagun etortzea probantara daukan gogortasuna ikusita, niretzat arrakastatsua da. Hortxe ikusten dugu lehenengo sektoreko irudiak, korrikako irudiak. Lehenengo sektore horretan 5,8 kilometro egin bertituzten korrika, ia 6 kilometro. Nolak gazta horrek ditu, ibilbide horrek? Egin du, baina 2 urte aldatu gendun, zelen asfaltoa edo kaletatik kilometro desente itezian eta benetan mendian ibiltzen dana kejatzezan. Bai? Orduan zer egin gendun, atera eta bere alaia mendian sartzen ditugu, gogortasun aldetik ez da oso gogorra, 2 bueltan bertzezko zirkuitu bati, eta mistoa, dauka mendiko zatiak eta dauzka errepidea eta kaleak ere. Hortxe ikusten dugu transizioko irudiak, lasterketa hasieratik, lasterketa protagonista nagusiak izan ziren lasterketa buru horretan,
Alain Santamariak irabazi zuen proba, lasterketa buruan ibili zen, lasterketa guztian, Aitor Perez Arrieta izan zen bigarren postuan, hau atzetik joan zitzaion, bizikletako tartean harrapatu egin zuen, baina ez zuen lortu lasterketa burura amaierara aurreneko postuan iristea, esperotakoak ez, protagonista. Bai, azken urtetako berdinak dabiltza hor aurrian, bai, Aitorrek egia da, korrikako sektorea, ez dugu zango gaizki egin zuela, 5. iritsi zen, bai, gero remontatu zuen eta aurrenengoarekin Alainekin bat egin zuten, eta iak lasterketa guztia biak batera joan zian. Hor korrikako saioa amaituta, bizikleta hartuta, bigarren sektoreari ekiteko garaia zen, 15 kilometro sotu behar zituzten bizikletan. Lokati izan zen ez, bizikletako tartean protagonista. Bai, astean zehar nahiko txukun da zirkuitua, baina konturatu behar gea 3 lasterketa izatean, eta kaso askotan 2 aldiz ere pasa bertzen leku berdinetikan, orduan proba aurrea zijoan bezala lokazten juntzan. Orduan hasieran erresagoa zena, azkenean bihurtu zen pixka bat gogorra, baina alde hortatik goiti berakotan irrista zeolako eta teknikoki oso ona egetzianak badakigu bat baino gehiago lurrean amaitu zutela. Bizikletako sektore horrek ze ezaugarri dozka, nolako da ibilbide hori? Ibilbide hori da, berehala daukagu lehenengo igoera, 2 igoera dira gogorrak benetan, eskolapietako igoera izango dugu, eta gero ja behin Garbigunetikan pasata gero, 7 iristeko bidea, hemen inguruko denok ezagutzen dugu, gora-bera handik ez dauzka, eta gero bai, 7 gora sartzen dugu, eta hori izan daiteke zirkuituko zatirik gogorrena, bai? Aldapak nahiko tenteak dira, eta neuria egin zuen nahiko lainkorra zeon eta arazoak izan zituen. Hortikan goiti bera ere nahiko destensoko jetxiera bada, eta arrisku pixkat ere zeukan. Gerotik hortikan aurrera berriz ere 7 buelta iristezianen, 7 eta horkatu iristezianen, hortik aurrera ja ez dauka teknikoki ezer eta ia meteraino goiti berakoa da. Hortxe ikusten dugu parte hartzaileak bizikletako ibilbide hori osatzen, korrikako azkeneko sektorean esan dugu erabakizela lasterketa, korrikako azkeneko sektore hori ikusgarria izan zen. Bai, iritsi ziren Alain Santamaria eta Aitor Perez Arrieta elkarrekin iritsi zen transizioa biziketa ustera, elkarrekin batera aterazien, baina guk badakigu hemen gabiltzanok Alain Santamaria badaukala korrika beste puntu bat, Aitork ez daukana, eta bai horrela bakizan azken sektorean. Ibarrako Euskal Herriko Mendi Duatloiko bigarren proba da, lehenengo proba aurreko astean Beasainen Igartza duzuan jokatu zen, eta protagonistak antzekoak izan dira, 2 lasterketetan. Bai, hemen bigarren egin duena, Aitor Perez Arrieta Igartzan zulatu bat izan zuen eta ez zaun amaitzeko aukerarik izan, baina besteak, bai, Alain irabazi du bai Ibarran eta bai Igartzan, Igartzan bigarren egin zuen Iñaki Isasik, hemen 3. egin du, eta 4. gelditu dana Eneko Gurrutxaga Igartzan 3. egin zuen, orduan bai, egia da berdina da gitzala horrein. Azken sailkapena errepasatuta, Ibarrako Mendi Duatloi hontan protagonistak aipatu dugu, Alain Santamariak irabazi zuela proba, ordu bete 26 minutu eta 12 segundu behar izan zituen, Aitor Perez Arrietak lortu zuen bigarren postua, honek 17 segundu gehiago behar izan zituen, eta 3. postuan Iñaki Isasi sailkatu zen. Honek irabazleak baino minutu eta erdi gehiago behar izan zuen. Eskualdeko lehenengo ordezkaria, Amasarra Eneko Gurrutxaga izan zen, honek 4. postua lortu zuen. Sailkapeneko lehenengo postuetan izen handiak, eta hortik atzera ere, ia betiko ezagunak Ibarran. Bai, aurrenengo 10 arten norbait berria aurten ikusi deuna, aurten ezagutzen ari gana da Xabier Astigarraga, aste honetan Ibarran 9. egin du, eta aurreko asten ere Igartzan buruz harinez, baina uste 7. edo 8. egin zuela. Kumezkoei dagokionean, Zurine Frutos izan zen, Jaun eta Jabe, berak irabazi zuen lasterketa, nahiko erraz irabazi zuela esan daiteke, lasterketa buruan izan zen eta. Bai, Igartzan bea bakarrik izan zen, proban, Ibarrako animatu zian launeska, baina bera beste gainetik puntu bat gehiago dago. Bai, iaz ere erakutsi zuen, eta aurten ere usten dut, aurkari handikoak etortzen ez baldin badia beak aurrean jarraituko duela proba guztitan. Lasterketa motzan aipatu dugu,
herrikoia dela proba hau, jende gehiago parte hartzeko helburuarekin, herritar parte hartzeko helburuarekin egiten den lasterketa, eta hau Iker Ezizak irabazi zuen, 38 minutu eta 58 segunduko denbora eginez, bigarren Andoni Matxain izan zen, eta hirugarren Asier Unanue. Hor urte bat etzazkigu bat parte hartzaile inguru. Eta aurten sorpresa izan da, bueno, esan behar dugu, 14 urtetik gorakoak hemen parte hartzen dutela, bai? Eta irabazleak 16 urte ditu, eta oso maila txukuna erakutsi zuen, bi aldiz ere baki erori zala, baina jaiki, gaztea bebakizu, jaiki eta karrera erraz xamar irabazteko moduan izan zen. Bikoteka egindako lasterketari dagokionean, Asier Arregi eta Albaro Zapirain izan ziren irabazleak, esan dugu 12 lagun eta 12 bikote abiatu zirela, eta horietatik 11 bikotek lortu zuten proba amaitzea. Bai, erreleboko proban, bueno, hemen gauza bat kontatu beharra dago, aurretik juntzea momentu guztien, Amin Asoif eta Omar Blanco korrika aixe lehendabiz iritsi zen Amin, eta bizikletan zikoala zulatu bat izan zuen Omarrek eta denbora desente galdu zuen. Hala ere Aminek edukizun erremontatzeko aurrera egiteko aukera izan zuen berari tokatzen dion korrika egiten, eta azkenean 3. egiteko aukera izan zuten. Hauxe izan da larunbatuko probak eman zuena, Ibarrako mendi duatroiak eman zuena. Juan, eskerrik asko hona etortzagatik, laburpena egiten laguntzagatik, eta aurrengora arte. Eskerrik asko zuei guri deitzagatik. Ha sido una carrera en la que hemos salido corriendo muy rápido. Quería controlar la carrera a pie porque sabía que luego en bici, pues haciendo un parcial decente, podía estar disputando la carrera, pero me he tenido que exprimir al máximo corriendo porque veía que se me iba la carrera. Y nada, he cogido la bici a tope hasta que me ha pillado Aitor y junto a él pues hemos venido hasta la línea de meta a coger la última transición y en la carrera a pie me he podido imponer a él. Bai, bueno, pixkat, lehen gazte dugaran zulatu bat egin behar zengo igartzakon, eta gaur nahi torren gogokin ez, aurreko arantzatxori ateatzeko. Eta esan, bueno, korrikan pixka sufrituet, gero txirrindun buelta eman diot, sensazio hobek eduki ditut. Alainekin lortu eta honea bio batea sartzea, baina bueno, azkeneko sektoren korrikakon, beha korrikan puntxutxoa gehiago zeuden, eta bueno, ezin izan dio gero jarraitu, baina bueno, aldi berean gustora bigarren postu den. Bueno, iaz ja ezagutu nuen eta aurten lasaiago etorri naiz, baina nekatuta. Hanketan eta hori txirrindolarekin oso nekatuta, baina bueno, azkenean ondo irabazi dut, osea que ondo pozik. Bai, bueno, lokatza hainbeste ez da izan, baina bueno, nabaritzen da pizka bat. Bueno, bajadak edo hori pizka bat eduki behar duzu hori, kontuz eginten eta listo, baina ondo. Bueno, honek lehenengo sektorea egin du, beha eta bueno, lehenengo buelta nahizko atzetik etorria, baina ja bigarren buelta aurrera junda eta bueno, utzi dira bigarren postu hortan gero ni bizikletan aurreratuet, beste biak eta azkeneko relebo hortan, bueno, utzi otor karrera irabazteko modun. Me ha parecido mucho nivel, nada más arrancar la velocidad que ha tomado la carrera y luego en la segunda vuelta sí he podido pasar, alguna gente ya un poco iba más tocadita y bueno, luego confiaba en el máquina este y bueno, hemos podido llegar primero.
kontentu. Herriko lehena, bueno, izatea zein ateatzean arabera izatea, baina, bueno, bai, ala ematu gehatu gala eta ondo guztua. Bueno, gorra, lokatzak inda pixka gogortuta zeon, ibilbidea, eta baina, bueno, lurretik ene pixkat ibilbidea, baina, bueno, dena bezala, hoi denantzako berdinea, rekorridoa, así que guztua, gero ja bukaeran korrikaitea pixkat pixuitea, bizikleta utzita gero, baina, bueno, ja, bukaera danez, guztua. Ibarrako mendi duatroia jokatuta, Euskal Herriko zirkuituko 2 proba dagoeneko jokatu dira. Hurrengo proba Zeanurin jokatuko da, irailaren 16an. Tarte Auto Losa motorrek babestu du Peugeot 5008 auto berriarekin.